Igaz, alderdi teorikoetan sakondu zan, esparru pedagogiko didaktikoak aztertuz, eta gero ikasturtean zehar, gure eskualde bietan, Busturialde eta Leartibai, 18 ikastetxe ibili dira hizkuntza normalkuntza proiektuak garatzen, euskeraren trataera landuz. Oraingoan, pragmatikaren bidetik joko dugu. Horregaitik, gizarteko arlo desberdinetako jendea izango da hemen, Bizkaiko euskeraren ganeko eritziak, ikuspegiak eta esperientziak azaltzen. Irakasle lanetan, urteetan dabiltzanak, eskola, instituto eta baita unibertsitatean, ikasle hoiak, D ereduetan ikasi dabenak eta gaur egun lan munduan dihar dabenak, belaunaldi desberdinetako bertsolariak, administrazioa, erakundei dagokielako hizkuntzari buruzko legeak ezartzea eta espiegutura jartzea, eta komunikabideetakoak gizartean dauken eraginagaitik.